Martin, 30 urteko gizon asturiarra da. Bidaia luzea egin du bere bizileku berrira iristeko, Gasteizera. Zergatia jakin nahiko duzu, ezta? Martin txikitatik hezi da Asturiasen, bere aitona eta amonekin. Beraiengandik dituen oroitzapenik goxonetariko bat, aitonak kontatzen zizkion historiotxoak dira. Martinen aitona amonak Euskal Herrian jaio ziren, Arabako herri txiki batean hain zuzen. Martinen aitonak 11 kontu kontatzen zizkion bere herri kutxunaz, eta euskara ere erakusten saiatu zen, pixka bat bada ere. Martinek Arabako herri txikietan zehar amesten zuen, bere artzain txakuraren laguntzaz hartalde atzetik zuela alboko baserritarrekin euskaraz mintzatzen. Halako batean, hainbat urte pasa ostean, aitona zendu zen notizia iritsi zitzaion. Martin etzen eskuak gurutzaturik geratu, eta bere aitonak nahiko lukeen moduan, Euskal Herri maitea bisitatzera joan. Buah, tío, va a ser una comida de la hostia. ¿Cuándo es? Buah, vamos a ir fijo, ¿no? Kontxo, Asturiasen nago, Euskal Herria. Bai. Kaixo neskak, hemen hau zarete? Bai, eta... Ni Tolosarra. Tolosarra. Bueno, ni eske Asturiastik nator. Eta, bueno, aitonak hemen ditut, eta nire raizak ezagutzera, etorri nahi. Sustraiak. Bai, bueno, hori eske ni oraindik euskara ikasten berrio eta batetik nator, eta uste nuen, hemen bakarrik euskara hitz egiten zela, baina espainolez ari dira hitz egiten. Oso. Nahi bai. Bai, alare badaude zenbait ekimen euskara bultzatzeko eta euskaraz hitz egiteko, eta euskaraz jende oso gutxi bizi dela. Bai, eski, baina uste nuen eski Asturiastik ona, kriston kanbia egongo zela. Ni bizi naiz adibidez nire herria txikikoa honekin konparatuta, eta alare euskaraz biztanlego ez da biek. Jo, eta zeuk esan duzunari hori ekimen hori non aurkituko bezaket ekimen horien informazioa? Interneten informazio ugari dago, baina alare hemen gaude unibertsitatean eta unibertsitate batera jatuko. Bueno, jake unibertsitatean dago igual, sartuko naiz igual informazio bila. Eskerrik asko neskak. Agur. Berandu zatoz, gela zein den erakutsiko dizu. Martin zara, ezta? Bai. Zure lehenengo handia dela izan didate. Handia? Lasai, gela oso jatorra da eta ez dizut inolako trabari jarriko. Liburuak soinean edukiko dituzu, ezta? Liburu? Begira, hau zure gela da. Arazoren bat edo zalantzaren bat baduzu, pasioaren bestaldean egongo naiz. Venga, animo eta gero arte. Egitekoak ariketan jarraitu eta beraien alderak eduzu. Gauza bat, irakasleak esan zigu, egiten genuena jarraitzeko. Eta zurekin bukatuko dugu ikasgaia. Ez, gaiak jarraitu dena. Baina duda bat. Lanari dagokionez, dekretuko heziberriko 2020ko helburuak jarri baitu bakarrik, edukiak ere landu barritu. 2020ko dekretu baina 2018 gaude, ez? ¿Qué dice? Kaixo neska mutilak, kaixo, ni Martin naiz Iñaki Ordezko. Agonaz biera bat eta euskatu zaita kurtso bat eta bueno, zazu. Eske ni kanpoan egon naiz eta de repente emakume bat sartu dit hemen klasean eta esan dite Martin naizela eta klaseak ematen klasea ematen egon bat nintzela hemen eta liburuekin eta baina eta ez nekien zer egin eta gero dekreto ez dakizela, así que bueno, igual hobeto egongo naiz eta
Ez, azaldu nahi duzu zerbait edo... Ez. Seguro? Ez. Horretarren. Bueno. Bueno, bai, gauza bat izango du. Ni asturiar naiz eta hona etorri nintzen nire aitona amonak hemen bizi zirelako eta nire sustraiak uste dut dela ezagutzera etorri naiz. Baina guztiz kontrakoa topatu dut hemen Euskal Herrian. Tabernan gazteleraz, kalean gazteleraz, hemen klasean euskarako gelak izatekotan erdara be, orduan ez dakit, nire antepasadoak ezin izango ditut ezagutu edo beraiek bezala euskara mintzatu, ezarete kontziente nolako altxarra duzuen eta ez duzue aprobetxatzen eta triste jatzen deit, honelako egoera. Eta ez da nire erroa izango guk euskara ikasten ari garenak ez badugu euskara mintzatzen. Zuen erroa izango da ez duzuelako zuen euskara bultzatzen edo ez baduzue euskara hitz egiten.